xamurra delako sonoridade aldetik, ez, errexoabe hori, eta H-aren misterio hori, eta eraberean ordezkatzen duelako oso kontzeptu bortitz bat, ez? Osea, gura kontraste hori gustaitzen, eta bueno, uste dut, ez dakit. Bai, ondo karri nago. Nik uste dut, bai ez? Haragia izan daiteke, bi gauzetarako eremua, ez da, izan daiteke minerako eremua, baina baita plazerrerako tokia edo. Araiaren bitartez mina eta plazerra bidakatzen dira. Baina nik daukat impresioa liburu honetan plazerra erabat baztertuta dagoela, eta mina zentratu zarela, eta araiaren bidez jasotzen dugun mine horretan zentratu zara. Bestia, baztertu duzu kontzienteki edo zer gertatzen da? Ez, egia esan, idazten ari nintzenean, ipuinak idazten ari nintzela, konturatu nintzen asko errepikatzen zen izazela, aragia, eta gero horrekin jolastxo bat egin nuen, ez? Gehiago jarri zen nuen. Bai. Bueno, gehiago jarri baino gehiago hortik tira egin gero asko kendu nuen itzori, ezabatu nuen, ez? Azken berri dazketan eta. Baina, iruditzen zait hori, lehen esan dezuna, ez aragia besteik ez gara, zelulak gura, gihartxo batzuk, ez guztxo batzuk, eta uste dugu asko gehiago garela, baina azken hori besterik ez gara, eta alare ditugu emozio pila bat, onak txarra, edentarik, eta plazerra sentitu dezakegu, mina sentitu dezakegu, baina egia da, liburuetan zerrega bimago mina dela, ez? Bai, nik uste dut, mina dela motorra. Eta baina dela gutxi, tokatitzean, gaztitzen hitzaldi batzuk, literaturaren inguruko hitzaldi batzuk antolatu dituzte, eta niri tokatitzean hitzaldia preparatzea, ez dut eman horren ikan gaitxotu egin zelako, baina minaren funtzioa, bai, emango dut, datorren astean. Minaren funtzioa jarri nion izen buru, zeda, liburu honen aurkezpen duzen moduko bat, ez? Egin beharko dut. Eta zatziaten hori titula jartzeko hitzaldiari edo, eta jarri nion minaren funtzioa. Eta pentsatzen da, azkenean hor asmatu behar ez dugu, ordu bete ez hitz egiteko, eta ezakit, uste dut, min kontsumitzailea garela guztiok, ez? Idazleak eta irakurleak, baina baita ere telebista ikusleak, okurtzitzen hori txorakeri bada, badakit, baina nengoen okurtzitan eta nire mutil lagunarekin